Ez daia falta 4 minutu. Bai. Atzaldeon. Presaudete bai, bale, bai. Bai, Mone, bai. Bueno, atzaldeon. Ongi etorri danoi. Hasiko gara gorko osoko bilkura, lehenengoko puntuarekin. Asier Murgusun Borinaga zinegotzi karguari uko egitea eta ordezkoa izendatzeko proposamena. 2024ko uztailaren 8an, Asier Murguzur Bolinaga zinegotziak idatzia aurkeztu du, adierazi zinegotzi karguari uko egiten diola. 2023ko maiatzaren 28an egindako udal hauteskundeetan EH Bildu hautagaitzaren zerrendan 10 zinegotzi izan ziren hautatuak. Hortaz, hautagotza horretako zinegotzi batek bere karguari uko egin dionez, zinegotzi hautatu berria zerrenda horretako hurrengoa izango da, 11garrena. Baina, Mari Carmen Irazabal Bolinagak ere uko egin dio kargua hartzeari. Ondorioz, 12garrenari dagokio, Eñautarriaran Bilar jaunari. Horiek horrela, honako hau proposatzen da. Lehenengo, Asier Murguzur Bolinaga zinegotziaren uko egitea onartzea, bigarren, Mari Carmen Irazabal Bolinagaren aldez aurretiko uko egitea onartzea, hirugarren, hauteskunde batzorde zentralari adieraztea udal korporazio honen iritziz, zinegotzi ordezkoa dela Eñautarriaran Bilar. 2023ko maiatzaren 28ko udal hauteskundeetan EH Bilduren zerrendako 12garren hautagaia izan zena. Zerrendako 11garren hautagaia izan zenak, Mari Carmen Irazabal Bolinagak idatziz uko egin baitio kargua hartzeari eta horrela adierazi baitu udal idazkariaren aurrean. Laugarrena, erabaki honen berri hauteskunde batzorde zentralari jakinaraztea. Batek hitza hartu behar dau? Bozeramaleak? Hasi, bota. Bueno, atzalde ondanoi, lehenik eta baina komenta hau, urte gorronen oskenen ostien, erabakixastari zen erreixa hartzia, eskerrak behintzat lantalde osuai, berekin zuen prestutasuna, laguntza, eskuzabaltasuna eta guzti hori dana, esaten dana, Bete gonzalelako hor lagunketako, onartu ez da zuek lakitxiko horrek inotela urtia, eta, bintzat, zuek babes hori eukitxia, ez da bikin hitz bat bera bezesatekoik, beste aldetik, Mikel Txoi, zelan ez, horratzien egondan, itzalpien egondan beste pertsonatxoa lanien, nire ordez, bazkinien eskerrak emutia, xie, eta aurrera begire eta aurrera bolia. Eskerrik asko da nahi. Ondo. Gure partez bai hasi, eskerrik asko, gurtu gogorra izen da zuretako, eta konsiente izen gara, baina aldosuna emundozu, eta badakigu herrigintzan jarraituko duzu lanien, eta gure talde osoaren partetik bai eskerrik asko, bihotzetik. Eta boskatzera Bueno, Asier, eskerrik asko, zurekin egin dudan lanagaitik, gutxi izan da, denbora gutxian, baina eskertzen dut, eta plazer handia izan da zu ezagutzia, eta zoriontsu izan, agur berot. Bale, oso ondo. Boskatzera pasatuko gara. Puntuaren alde? Aho batez onartzen da. Bigarren puntura pasatuko gara, 2024ko ekainaren 4ko bilkurare dagozkion akta laburra irakurri eta onartzea. Hirugarren puntua, Konstrukziones Moyua SL, Juan Arzamendi Musika etxearen bigarren fasea birgaitzeko exekuzio proiektuaren kontratuaren esparruan prezioak salbuespenez bermatzeko eskaera. 2022ko urriaren 7an eta azaroaren 18an Konstrukziones Moyuak eskatu zuen presioen ezoiko berrikuspena egitea Juan Arzamendi Musika etxea birgaitzeko obra, bigarren fasea obrak jarraitu eta bukatzeko kontratuan. Eskaeraren zenbatekoa 487.788,48 euro bezgabe izan zen. Udal plenoak 2023ko uztailaren 13an egindako bilkuran besteak beste erabaki zuen presioen ezoiko berrikuspena behin-behinean errekonozitzea eta onartzea bertan adierazitako baldintzetan. Legeak finkatutako prozedura jarraitu da
Eta orain proposatzen den presioen ezoiko berrikuspen honek ordezten du 2023ko uztailaren 4an egindako presioen ezoiko berrikuspena termino guztietan. Horiek aurrela, auzoen eta obrak zerbitzuak eta mantentzea batzordeak hurrengoa proposatzen du. Bat, Konstrukziones Moyua enpresak Juan Arzamendi musika etxea birgaitzeko exekuzio proiektua, bigarren fasea, obrekin jarraitzeko eta obrak amaitzeko kontratuan eskatutako presioen ezoiko berrikuspena errekonozitzea eta onartzea. 383.820,07 euroan. Txostenean adirazitako baldintzetan. 2. Entzunaldiaren tramitea ematea, 10 egune balioduneko epean, erabaki hau jakinarazi eta hurrengo egunetik aurrera, enpresak egoki iristen dituen alegazioak aurkeztu ditzan. Epea alegaziorik gabe igarotzen bada, proposamen hau behin betiko bihurtuko da. 3. Kontratazio organoak hartzen duen erabakiaren aurka ezin izango da jarri errekurtsorik, tramite egintza baita. Hitzartzerik? Bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde? Hau batez, hori da. Bale, laugarrena, Konstrukziones Moyua SL enpresari, kopurua erreklamatzea Juan Arzamendi musika etxea bigarren fasea birgaitzeko exekuzio prozesuari dagokion obraren segurtasun asegurantzari buruzkoa. Udal zerbitzu teknikoek Konstrukziones Moyua enpresari zenbateko bat erreklamatzeari buruzko txostena aurkeztu dute. Juan Arzamendi musika etxea bigarren fasea birgaitzeko exekuzio proiektuko obraren aseguratzeari dagokiona. Kontratuaren pleguetan ezarritakoaren arabera, esleipendunek aseguruen primak ordainduko dituzte. Horiek horrela, auzoen eta obrak zerbitzuak eta mantentzea batzordeak honako hau proposatzen du. Erreklamatzea Konstrukziones Moyua enpresari erantzunkizun zibileko aseguru eta eraikuntzako arrisku orotariko aseguraren kontzeptuagatik 25.508,78 euro udalari ordaintzea. Hitzartzerik? Hau batez. 5. puntua. 2023 ekitaldirako kontu orokorraren espedientia onartzeko proposamena. 2024ko martxoaren 20an, 2023ko aurrekontuaren likidazioa onartu zen. 2023ko maiatzaren 8an, 2023ko kontu orokorrari aldeko txosten eman zion kontuen batzorde bereziak. 2023ko kontu orokorra 15 egunez jendaurrean jarri zen. Emandako epean ez da inolako erreklamazio eragozpen edo oharri jaso. Horiek horrela honako hau proposatzen da, lehenengoa, 2023ko kontu orokorra onartzea. Bigarrena, herri kontuen Euskal Epaitegiari berri ematea. Hitzartzerik? Hau batez onartzen da. 6. Alkatearen ebazpenen berri ematea. Eta 7. Osakidetzaren egoerari buruzko mozioa, EH Bildu udal taldeak aurkeztutakoa. Osakidetzan gainerako bizitzako eremuetan antzera, etorri dira udasasoiko oporrak, beharrezkoa den deskantzu hartzeko momentua. Halaber, aipaturiko oporrak urtero iritsiarren, urtero inolako planifikazio eta aurreikuspenik gabe aurkitzen dira osakidetzako langileak. Ondorioz, urtetik urtera egoera larriagotzen doa. Izan ere, jada, osakidetzak pairatzen duen osasun profesional gabezia ez delako soilik uda sasoiko oporretarako. Gainorako oporretakoa edota beste era batera esan da gertakizun puntual bat. Urteetako planifikazio gabeziak eta pertsonal politika ez egokiak, gaur egun osakidetza aurkitzen den egoera kaskarrera eraman dute. Guzti horren ondorioak herritarrek euren osasun arretan pairatzen dutelarik. Naiz eta osasun langileak alduten guztia egin dituzten, baldintzetan gero eta zailagoa izan da, euren gainesfortzuari esker arreta kalitatea mantentzea. Pandemia baino askoz ere lehenago, urteak lehenago, jada aurreikusten zen osakidetzan urte hauetan egongo ziren jubilazio kopuru altuak. Hala adierazten zuten osasun eragile, sindikatu, aditu eta baita osasun sailak ere. Baina urteetan ezen eta ez da horri aurre egiteko neurririk hartu. Halaber, Jaurlaritzak ere Europatiko hartarazpenak jasoak zituen. Ezartzen ari zen pertsonal kontratazioagatik. Zeinaren bidez, temporalitatea sustatu den eta horrek osasun etxeetan mugikortasun handia, desatxekimendua eta baldintzak askarrak ondorioztatu dituen. Poliki-poliki plantillaren mehatzea ekarriz.
Ondorioz, gaur da eguna, non gure herriko osasun etxeen egoera, etenik gabeko arreta guneena edota emergentziak erakundek sanitario integratuarena jasanezina dela. Eta udalek urren aurrean ezin gara isildu, ikusita guzti horrek gure herrietan dituen ondorioak. Batez ere, herritar zaurgarrienetan, osasun arreta jarraipena behar dutenetan, eta oroar, herritar ororengan duen eraginagatik. Debagoienean ere, egoera gero eta kaskarragoa da, jasanezina ez esateagatik. Horren lekuko dira, eskualdean ditugun bi anbulategi nagusi, bai Bergarakoa eta bai Arrasatekoa. Horrez gain, eskualdeko osasun mentaleko ambulategia deseginda dago. Ez dago ez psikiatrarik, dagoena bajan dagoelako eta ez dutelako ordezkatu, eta ez dago ere psikologoa. Psikologoaren plaza utxik dago, naiz eta lanpostu biak egiturazko lanpostuak izan arren eskualdean behartu genituen lanpostuen azpitik egon. Horiek ere ez daude estalita. Ondorioz, arestian aipaturiko arrazoiengatik eta egoeragatik, Arrasteko udalak ondorengo mozio onartzen du eta bere ondorioetarako osasun sailera igorriko du. Bat, Arrasteko udalak eskatzen dio osasun sailari herritarrei kalitatezko arreta ziurtatzeko Donostiako osasun etxe eta etenik gabeko arreta guneetako ordutegi eta txanda guztietan beharrezkoak diren espezialitate eta kategoria guztietako osasun profesionalak ezar ditzala, baita medikuak ere. Horretarako, az dadila pertsonal politika eraldatzen eta Osakidetzako mahai sektorialean adosten epe motz, ertain eta luzera begirako neurriak osasun langileen ordezkariekin. 2. Arrasteko udalak eskatzen dio Osakidetzari debagoieneko esirako udako opor sasoiari begira kontingentzia plan propioa definitu eta adostu dezala bertoko osasun langileekin. 3. Arrasteko udalak eskatzen die osasun sailari eta Osakidetzari etenik gabeko arreta guneetako eta osasun etxeetako zein udalerriko zerbitzuetako ateetan eta iragarki tauletan osasun zerbitzuetan izango den ordutegia eta egongo diren zerbitzuak garrentasunez azaltzeaz gain, komunikabideen bidez ere aurrez herritarrei jakinaraztea. Horrela, herritarrek momentu oro jakin dezaten nora jo izan dezaketen gaixotasun edota larritasunaren arabera. 4. Arrasteko udalak eskatzen dio osasun sailari eta Osakidetzari emergentziak ezi atera dezatela dimentsionamendu azpitik eta behar dituzten kategoria guztietarako langileak ezar ditzala, bai herrialde bakoitzeko koordinazio zentruetan, bai eta anbulantzietan. 5. Arrasteko udalak eskatzen dio osasun sailari eta Osakidetzari debagoieneko osasun mentaleko ambulategian bete ditzala premiaz utxik dauden psikiatra eta psikologiaren lanpostuak. Halaber, eskualdean herritarren artean dauden beharrak ikusita, psikologiako lanpostu gehiago ezarri eta bete ditzala, besteak beste maila komunitarioan ere osasun mentaleko sustapen, zaintza eta prebentzioa garatzeko. Hitzartzerik, Ander Garai. Bai, maikideok, bertaratu zareten herritarrok, atxaldeon. Bueno, gaurkoan EH Bilduk aurkeztutako mozio honekin bat ez gatoz. Eta ez gatoz bat, zioan azaldutakoarekin alde batetik, eta besta aurkeztuta lortu nahi dan helburuarekin. Eta esplikauko naz. Zioan azaltzen da, planifikazio gabezia, pertsonal politiko egokia, Osakidetzaren egoera kaskarra, hor nahi da jarri, osasun zerbitzua desitxuratu eta dana modu negatiboan azaltzen da, eta ez dugu partekatzen egoera katastrofik, ez da hori, ez datuekin esplikauko naz. Dana da katastrofista, dana da txarra Osakidetzan, mozionen arabera, eta lehen hau agertu diezen itzen arabera beste medio batzutan, eta Osakidetzak aurrekontuari begiratzen badotzagu adibidez, 2020 urtetik 2024 urtera, urtetan eta erdian pandemia bat eukitza, pasau gara 3.000 milioi euroko aurrekontua izatetik 4.000 milioi euroko aurrekontua izatetara. Osa, igo da 1.000 milioi eurotan, 1,3 bat. Plantilla egonkortzeko prozesu ezberdinak indiez, eta hitzen jarraitzen dauie. Jakin badakigu arazo bat badauela, eta dala profesional gabezia bat. Ez dugu esango ezetz, baina aleginak itzen egonkortzeko azken urtietan badabiz. Gero gainera ikusten dozu
adibidez, Estatu Espainiarreko osasungintza publikoaren elkarten elkargoak ateratako informe baten arabera, eta Osakidetza lehen postuan agertzen da. Itxaron zerrenda gutxien daukona. Eta beste variable batzutan, lehena ero bigarrena. Nafarroarekin batera. Hain geizki. Ez da egongo. Eta gainera, hemen dauen negatibismoa horren diferentziaz, soiez Espainiako gorteetara, eta Espainiako estatuko osasun ministroaren hitzetan, jartzen da Osakidetza erakusgarri bezala. Irakurrikot, oindala 4 asteko pleno baten Monika García berak esandako hitzak diez, hitzez hitz, gainera erderaz esango dituz, erderaz izen zinitartziak. Creo que hay muchas cosas que podemos aprender de la Osakidetza, porque la Osakidetza es uno de los sistemas sanitarios que tiene una mayor inversión, que tiene un mayor cuidado de sus profesionales, pero aún así no llegamos todavía a cubrir los veranos. Ta kontziente gara, Osakidetzak hobekuntzak behar dauela. Seguramente tengabeko hobekuntzak. Eta gainera eske uste dugu horretan lanian badabilela. Jaurlaritza bera eta beste entitate batzuk. Pandemia bat pasatu dugu, tentsionatu inda, esan duten moduan, profesional falta dau. Hemen, estatuan, Europan, toki guztietan, hor badau gabezia bat, eta konstiente gara, eta seguramente beste arazo batzuk bebai badaz, eta hortan lan egin bida, eta gestionatu egin bida, baina lan egin bida tokatzen dan tokian. Lan foruetan, lan maietan. Mozio bat ekarrita ulertzen dugu, ez da lehezer konpontzen, lehen esan duten moduan, ustot mozionen helburua beste badala, ez Osakidetza konpontzia. Esan dut, Jaurlaritza badabilela, Pradales lehendakaria ondala 25 egun izendatu zaubien, eta gobernu ondala 22 egun eratu zan. Eta badabiz, eta ikusi dugu, bai Pradales lehendakariaren hitzak, Ubarretxena bozeramaiaren hitzak, Osasun Sailburuaren hitzak, lanian dabiz eta badabiz, lantzen, tokatzen dan tokian lantzen, hobekuntzak, etengabeko hobekuntzak. Baina, karo, ja, lako imagen katastrofia horretatik baino, beste gune batetik, ulertzen dugu, hobekuntzak egon badazela, baina ez dala, esaten dan moduko txarra. Hori alde batetik. Baina gainera, hemen fokua jartzen da Eusko Jaurlaritzan eta Osakidetzan, porque 5 puntuak die, Arrasateko Udalak eskatzen dio Osasun Sailari, Jaurlaritzari. Karo, zoritxarrez, eskumen guztiak ez dauzka Jaurlaritzak. Ez dauzko. Eta arazo larri baten eskumenak ez dauzko Jaurlaritzak. Dauko, Espainiar estatuak. Ojala hemendik gutxira guk eukitzia Euskadin, Jaurlaritzak eukitzia, baina ez dauko. Eta hori bai konstientizen, gana hemen pixua jartzen da toki baten, ez toki guztietan, eta esan duten moduan, profesional gabezia bat dago, eta hori da errealitate bat. Eta horrei soluzio bat bilatzeko eskumenak dauko Espainiar estatuak. Eta gainera usten hauen hori, partekatzen ginula gehienok. Lehen esan duten moduan, indala 4 aste, honen gainean hitz egin zan, Espainiako Madrileko Kongresuan, eta EAJak galdetu zotzon honen gainean, baina eske EH Bilduk, bebai, Ruiz de Pinedo, Kongresuko kideak, galdetzen dutzo zuzenean, Osasun Ministroari. Efectivamente, llega el verano y los problemas se multiplican. En la comunidad autónoma vasca también estamos sufriendo esa situación, seguramente en todas las comunidades autónomas. Hay que recordar que estamos en una situación estructural que tiene sus orígenes en años atrás, en unas medidas de ajuste tomadas hace más de 11 años, que están provocando esta situación de falta de profesionales. Osa, ja identifikatzen dau, eta galdera itzen dutzo Osasun Ministroari, ze neurri jarriko diez gabezia horrei aurre itxeko. Pero erantzun hortan lehen esan dutena, gora ipatzen dau Osakidetza eta esaten dau, neurri estrukturalak hartu behar diezela eta badabizela hartzen. Ulertzen hauen, konpartitzen gauela, dana, ezala administrazio baten esku, hemen ikusten da, eta hitz egin zan, eta luze egon zan pleno horretan. Esan duten moduan, konponbideak bilatu bidiez, langune forouetan hor bilatu bidogu konponbideak, hor landu bidogu.
beharrezko hobekuntzak, etengabeko hobekuntza horiek. Eta bebai errepikatuko dut, eske Jaurlaritza badabil lanian. Gaur amaitu dau Pradales lehendakariak alderdiekin lehen bilera saioa. Ordezkaritzak, legebiltzarrean ordezkaritza daukon alderdiekin lehenengo bilera saioa gaur amaitu dau. Eta gai ezberdinak landu diez, baina eske Osakidetza izen da gaietako bat. Eta proposamena lehendakariarena da osasungintzaren herri itun bat adostea danon artean. Eta entzun gauena gaitxik printzipioz aldeko predisposizioa dago alderdixen artean. Atzo bertan, legebiltzarreko oposizio buruak, bilera eta gero esan zauen, ezinbestekotzat jotzen zauela Osakidetzaren aferrian, eta honek hitzak testua diez, alderdien arteko epe laburreko eztabaidatik ateratzea Osakidetza. Jarraitzen dut bere hitzekin, ez da proposamenak egiteko garaia, arazo instituzional handia dauka Osakidetzak. Beraz, diagnostiko on bat egin behar da. Zehazteko zeintzu diren hildo estrategikoak Osakidetza berriro zutik jartzeko eta izan dugun kalitatea berreskuratzeko. Eta hitz egiten dauenean, herri itun horretaz, jaso dauen proposamenaren gainean, predisposizioa erakusten dau, pres dauela ura babesteko arduraz jokatuko dugu. Horre diez, atzoko hitzak. Dana ikusitza, goian esplikadoten dana ikusitza eta bereziki azken hitz hauek, atzoko hitzak eta gaur mozio hau aurkeztia gure ustez kontraesana da. Labur biltzen dut oinarte esandako dana eta segaitzik ez gazen adoz eta ez dugun babestuko mozio hau. Bat, ez dugu partekatzen diagnostiko katastrofista hori. Hobekuntzak bierdiez bai. Eta horretarako lanin bida, bai. Baina ez katastrofismotik. Bigarrena, pixudana jartzen da administrazio baten. Eta esan duten moduan, eskumenak administrazio ezberdinenak diez. Ez bakarrik administrazio batena. Hortik elkarlana etorri bida. Horregaitzik esan nahi dut, mozio baten bakarrik bide bat seinalatzen dozunean, gure ustez, bere helburua ez da zerbait hobeitzea, esabiz bide guztiak seinalatzen, ero arazo guztiak seinalatzen. Berez esango dut, hau soluzionatzen da elkarlanarekin, lanakin, eta tokatzen den tokian jorratuta, hobekuntza horiek. Eta azkenik, eta lehen esan duten moduan, mozio hau guretako bere helburua ez da osasungintza hobetzia. Berrez errepikatuko dut. Ez da osasungintza hobetzia. Ez da hilantzen tokatzen den tokian. Momentu hontan. Gure ustez, eta erabiliko dut niriak ez diezen hitz batzuk, baina prest hartuko dut, mozio horren helburua beste bada. Eta da, alderdien arteko epe laburreko eztabaida bat bilatzia. Justo, atzo, esandakoaren aurkakoa. Eta guzti horregaitzik, guk aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Aritz, zuk hitza, Aritz Murua. Arratsaldeon guztioi. Este es un problema complejo que no solo afecta a Osakidetza. La falta de profesionales sanitarios afecta a todo el sistema de salud de toda España. Afecta a todos los hospitales, centros y servicios de todo el país. Y puesto que es un problema complejo, necesita de soluciones complejas, en las que deben intervenir diferentes administraciones, como por ejemplo las universidades, que exista un número suficiente de estudiantes, tanto de médicos como de enfermeras, y cuando los estudiantes acaben la carrera tengan una oferta suficiente de plazas para alcanzar las especialidades que desean y que se necesitan en el país. Que exista un acuerdo entre los gestores de los servicios sanitarios y los sindicatos representantes de los trabajadores para ofrecer unas condiciones de trabajo atractivas, para que los profesionales no se vayan del país. En resumen, este es un problema que requiere para su solución la participación de las universidades, los hospitales, de los responsables sanitarios de los sindicatos y representantes de los trabajadores. Y como cómo no, un impulso político del más alto nivel para impulsarlos y coordinar a todos estos sectores implicados.
Con lo cual, nosotros a esta moción votaremos en contra. Kepa Urteaga. Zalde ondan hoi, bueno, uste dut baloia kanpora botatzea, aritz, eta beste batzuen teiatuan jartzea ardurak, ez dela modurik egokiena, hau aurrera eramateko eta hau gauzatzeko. Eta handerri igual zehatzago erantzun gotzat, esaten duzulako desitxuratu eta egoera katastrofista bat jartzen dugula mahai gainean. Noski, hori da egoera. Esaten duzu plantilla gehitu indala, estabilizazio baten medio, eta hainbat gauza. Baina oraindik azkenengo posaketaren azterketak zuzendu gabe daude. Azkenengoa, ez estabilizazio horrekoa. Esaten duzu beste estatu espainoleko beste erkidegoak baina hobeto gaudela. Bueno, dau esaera bat gazteleraz esaten dauenak, en el mundo de los ciegos el tuerto es el rey. Horrek ez dago esan nahi, besteak txartu egotia ez dago esan nahi, gu erdi itxu egonda ondo gazenik. Eta bueno, gehien bat esaten duzu, lanian tokatzen den lekuan egin behar dela. Bueno, lanian beste leku batzuetan egin behar danez, guzti hau, mozioan sartutako guzti hau, orain dela 3 bat aste, Rebeka Uberak EH Bilduren izenean sartu zuen parlamentuan, legebiltzarrean sartu zuen datu guztien eskaera hau. Tartien, eta gauzak konponduin behar direnez, esan inbar dago, Arrasateko osasun mentaleko zentroan, aste osoan psikiatria bakarrik 4 orduz dagoela lanien. 4 orduz, psikiatra. Gaur egun, dauzkegun, osasun mental arazo guztiekin. Eta ez da gauza berrixa. Dauzkegu herri honetan hainbat ospitale osakidetzakoak, osakidetza, bestiak esaten moduan, estian ospitale batzuk, eta ejemplo horik egokienak hementxe dauzkegu, herrian bertan. Badakigu nola dagoen osasun mentala. Gure herrian baita ere, 4 orduz bakarrik psikiatra. Ez da bermatzen behar dituen, bai Arrasatek eta bai Debagoienak behar dituzten, ez du bermatzen herritarren arreta. Zentrua, osasun mentaleko zentrua, ez da eguneko unean lanean, por supuesto. Eta legebiltzarrean, ustailaren lauean, behar den lekuan, ustailaren lauean, hainbat galdera luzatu ziren. Tartian, zenbat profesional dauden lanean Arrasateko osasun mental zentroan, zenbat psikiatra, zenbat psikologo kliniko, zenbat orduetan, zenbat kode dauden, bertan, ospitalean, ze espezialitate eta ze kategoriakoak dian kode horiek, eta kode barik lanian zenbat langile dauden hainbat espezialitate horietan. Galderak behar dan lekuan egin ditugu, eta gu hemendik Arrasateko udaletik, Arrasateko herriak galdetu egin nahi dio gobernu berriari, eta galdetzen dio, eta horren bila doia, egoera hau hobetzeko zer egin behar dugun jakitea. Eta guk nahi dugu hau hobetzia, egoera hau hobetzia. Eta horregatik eskatzen dugu, mozio guztietan egiten dan bezala, mozio guztiak egiten dira eskatzen egoerak hobetzeko. Zuek zeatelelenak, hainbat eta hainbat mozio aurkeztu dituztenak, gauza horiek eskatzen. Horregatik, EH Bildutik oso argi daukagu zerbitzua horrela egiteko borrokatzen jarraituko dugula, eta Arrasatek behar duelako, eta Debagoienak behar duelako. Baina horretaz gain, eta egoera katastrofista eta alarmista esaten duzu ez dela, baina guk uste dugu baietz, beste zerbitzu batzuetara joan genke, adibidez ambulantziena. Eta esango dutzut, daukote Gipuzkoa osoko datuak, baina Arrasatekoa bakarrik esango dizkizut. Uztailaren batetik, uztailaren 15-era, atzora arte, lauean egunez ez genukan medikurik.
bostean gabez, 6ean gabez, 7ean gabez, 8ean egun osua, 11ean gabez medikuarik, 12ean egunez medikuarik, 13ean 24 orduak medikuarik, eta 15ean medikuarik. Hori da egoera. Katastrofista, alarmista, hainbat adjetibo jarri dizkiozu mozio honi, gure mozio honi, baina datuak die. Zulen datu eta ezberbain behar genuela esan duzu, eta beira, datuak zuk esaten duzunaren guztiz kontrakoa erakusten dute. Egoera katastrofista eta alarmista da. Hobetu daitekela? Bai. Beste estatuko erkidego batzuk baino hobeto dela? Bai. Ondo gaude? Ez. Eta uste dut jakitun zeatela, ez dut uste danik datu hauek ez dakizkizuela. Gu bezain beste dakizue, agian gehiago ere. Gobernatu egiten duzue, eta zuek dauzkezue datuak lehenengo eskuan. Baina ez dugu uste horrelako gauz berezirik eskatzen dugula. Soilik, ematen ditugun zerbitzuak herri honetan, kalitatezkoak, onak, eta behar bezalakoak izatea. Hori da mozio hau eskatzen duena. Ez baldin bazaudete ados, zuek jakingo duzu herri honen alde egiten duzuen, edo zerren alde egiten duzuen. Eskerrik asko. Eba, Uin. Lehenengo eta behin eskerrak ematea EH Bilduri mozio hau plenora ekartzeagatik. Nik ere ez nuen uste nauen alderdi guztiak partekatuko genuela diagnostiko hau, baina katastrofista talako hitzak entzutean pixkat flipauta gelditu naiz. Nire ustez ikusi daiteke Osakidetzan nola egin dauen beherakada izugarria, eta guk joaten garenean edo ingurukoak joaten direnean eta hau bukatzea zaila egiten zait ulertzea. Nire ustez ezin da beste aldera begiratu. Eraikin berriak inauguratzeko edo lehengo harria jartzeko bai alderdi guztiak bertan gaude, baina badirudi zerbitzuaren duintasuna defendatzeko ez gaudela denok, ez? Eta besterik, ez? Hori, mozioaren alde egingo dudala, obvio. Ander Garai. Ez, nik ez dut esan Osakidetzan behar dan tokian landu behar ez danik. Hasieratik esan dut baietz, eta horrekin ados gazela, behar dan tokian. Mozio baten bitartez, berriz esango dut, mozio bate ez da lanketa baterako, ez da galderak egiteko, ez da galderak itzen gainera itzen diez eskaerak, bi kontzeptu ezberdinak diez lehorduan. Bai ez dugu partekatzen, kontau nahi dozuen situazio katastrofista hori, hobetzeko daukola Osakidetzak partekatzen dugu, eta esan dugu, eta gainera ustot landuin bidala guzti hori, eta toki guztietan ikusi dugu landu bihar dela, baina guk ez dugu esan inongo momentuan, dana perfecto dionik eta ez dela landu bihar. Esan duguna da, mozio baten bitartez, ez dela konpontzen. Lana inbidala, bai. Elkarlana behar dela, bai. De hecho, herritun bat proposatzen dau lehendakariak eta guk partekatzen dugu. Eta landu inbida. Mozio baten bitartez ez dugu lortuko berriz esango dute, mozio bat ulertzen dugu, dala alderdien arteko epelaburreko eztabaida bat, sortzeko. Eta atzo, legebiltzarreko oposizioko buruak eskatu zuen justo kontrakoa. Orduan, ez gabiz esaten ez dala ezer egin bihar, gabizen esaten tokatzen dan tokian lan inbidala. Eta horretarako gu prestutasuna daukogula. Eta uste dugula danon artean hitz egin bidan kontua dala. Baina mozio baten bitartez ez dugu ezer lortuko. Beste barik. Epaurtea. Ukatzeko, zure hitzatatik estrapolatu daitekena da legealdia honetan gelditzen dien 3 urteetan mozio gehiagorik ez dituzuela aurkeztuko soilik alderdien arteko eztabaidarako balio dutelako? Lanketarako ez baldin badute balio? Hori izan, galdera, nahi baldin baduzu erantzuna. Esan dut, mozio honek ez dauela lanketarako laguntzen. Eta guk aurkeztu dugu mozio bakarra,
Ze tokatzen zan tokian lanketa egitea, esan zan, ezetz. Eta izan zan, bazen ordutegiraren murrizketaren gainekua. Baina gu lehengo, tokatzen zan tokian landu gauen. Orduan, jarraitu esaten, tokatzen dan tokian lantzen jarraituko dugu. Bai, uste dugu tokatzen dan tokian lantzia. Eta hemen, mozino honekin, ez dugu helburua lortuko. Hori bakarrik esan dut, tokatzen dan tokian lan inbidala. Beste barik. Batematik hitza gehiago. Bueno, banik 3 gauza esan bihotzut. Behar den tokian lan egitea, entzun dotzut, 15 bider. Arrasaten da egondan kasu bat, katastrofistia ez, baina oso larria bai, eta gero ituraren inguruan. Behar den tokian lan egin behar baldin bada, guk ere bai eduki ditugu udal honetan kompetentzia batzuk, adibidez osasun mentala lantzeko. Eta zuek, gobernuan egon sarien bitartean, musin injotzatzu horrei. Eta esari zuzenien jarri lanen egiten horretara, eta espajatzue pasau buruti behin. Behar den tokian lan egin behar dela, ez du esan nahi guri ez duzkula afektetan horrek. Eta mozioak askotan badixo daue, eta zuek askotan boskatu zue baietz mozioei, gauzak eta eskaerak egiteko kompetentziak dauzkatenei. Kuriosoa da, zuk zioan dauzen diagnostikoa ez konpartitzea. Zetik, uste dut, orain arte, ez duzuela herri itun bat nahi izan, lehenik eta behin, eukidozuelako jarrera negazionista bat benetan gertatzen ari izan egoeraren aurrian. Negazionistia, herrixak esan dauen erarte, egoeria larria dela. Katastrofistia, zuk esan duzu, baina larria, nik ez dut ez den katastrofistia, baina larria, bai. Bestegunean arrasatean emakume bat errezan, bere etxien, eta ambulantzia etorri behar izan zen, eta etorri zen ordu talaurden kostojakon etortzia Tolosatik etorri behar izan zalako. Zoritxarrez hilin zen, baina hori da egoera larri bat. Eta ezin duguna onartu. Eta hori gertatu zen, arrasaten ekainaren 22an. Orduan, egoera ez da la ona, ezke da larria. Eta itunaren inguruan, egisa Pradalesek itun bat eskaini da dauela orain, egisa da Otxandeano jauna neurri konkretu egin guan zala atzo bilerara, itun horren aldekuak izango gara eta dano batera lan egiteko uste dut gure prestautasuna bai Otxandeano jaunak eta ez batzuk emundoula, baina ze kasualitatea orain egoera danien hain larria, ez daukogunien medikurik, ez daukogun medikurik ez talako egin behar dana. Oposaketetan jendia gonkortu bari dau, ondion da zelako oposaketak zuzendu barik. Gestioa ez da ona izan. Diagnostiko hori ez konpartitzea, itxaropena daukagu soluzionatzen joango diela gauzak. Baina hitzetatek ekintzetara pasatzeko, ondion jarri da Pradales orain eta ikusiko dugu. Baina uste dut ez dauela inundik inora lekuskanpo guk eskaerau egitea Eusko Jaurlaritzari eta Osakidetza sailari. Baina berriz esaten dut, egoera da larria eta pairatu dugu indala aste batzuk arrasaten. Eta hori izan da, ez baduzu ezer gehiago esan behar, bozketara pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, 10 baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da. Eta azken puntua, galdezkaerak. Zerbait badukazue? Borduen plenua bukatuko dugu eta ez pagara ikusten, ondo paso oporrak.